bederatzireun dalenengo urtia. Maiatzaren amalaugarren egunia, Orilloko herriko barraren aurrian, balia agertu zan behatzik aldia. Haundia bazan ere azkarra ibilia, bueltakan zebilen juan da etorria. Ondarra harrotuaz murgili garila, zorriak zeuzkan eta haiek botan aia. Ikusi zuten ian ala zebilela, beriala joan ziran treineruen bila. Arpoita dinamitak eta sokadila, aguro ekartzeko etzan jende ila. Ziran patroi banarekin, mutil bizkor bikainak guztizonarekin, Manuel Olaizola eta Loidirekin, Uranga Hatxaga eta Manterolarekin. Para retar, ¿no?